Tatxan! Tagaur irekiko dutela esan didate. Joango gara irurak? Baina hemen ez daukan lagunik. Horrexegatik komen izaigu parkera joatea. Ez izan lotxatia. Hor dituzu lagun berriak zain. Jolastu behar dugu alazer. Trena badoa! Txu-txu! Antzinako kondairak dio, mamu bat dagoela, basoan! Uhuhu! Joko ez da kondaira, izu. Joko kogoko du, meak jolasten ikustea. Txu-txu! Ikusi duzu, eh? Ai, itzela! Lagunak izatea talkarrekin jolastea nahi dugu! Eskaini diote eta... Beste hiri batera goaz. Bai, baina badakizu zer, jolastoki bat izango dugu etxean bertan. Eta nahi baduzu, etxakur bat erosiko dugu. Kaixo, non dago Bik? Animatzen duzu, Noto. Bik ez da gehiago gure taldekoa, Joko. Gurekin aspertuta dagoela esan die lagunei. Entzun, postuko zaituen gauza bat daukat esateko. Uste nuen, aspertuta zeundela agutaz. Nire lagunik onenak zarete eta... Ai, ai, ai.